elkartasuna sekulan ezin izan da delitu bat izan. Eta beraz guk gaur esateko daukagun bakarra da, epaiketa hauek efektibamente ez ditugu onartzen, ez dugu onartzen zer den epaitzen dena, eta ere gutxiago nazio artean, herrien artean elkartasuna posible egitea, eta gure asmoa da epaiketa hau beraien kontra bihurtzea, aldarrikatu nahi dugulako ez bakarrikan militante hauek absorbitu behar direla, baizik eta euren lanarekin aurrera egin behar dela, labek lan hori babestu izan dula eta etorkizunean lan horretan jarraitzeko erabakia babestu ingo dula, eta konpromisoak bereganatu nahi ditugula hori posible egiteko. Beraz, beraiek zigortu eta zapuzten duten edo nahi duten horren aurrean, gure aldetik konpromisoak aurrera jarraitu ahal izateko elkartasun hori eginez, eta batez ere askapenak egin duen bezala eginez. Eskertu nahiko genuke labek eskintzen digun aukera honi biltzeko eta gure egoeraz hitz egin ahal izateko eta konpromisoetara iritsi ahal izateko. Gure lan politikoarekin harro gaudela, gure lanarekin harro gaudela, lan horrekin aurrera egiteko borondate eta konpromiso guztia daukagula eta bidea guretzako hori izango dena. Hau da, Estado Espainolak internazionalismoa lantzeagatikan gartzelera eraman nahi gaituen bitartean, gu internazionalismoarekin aurrera egingo dugula eta hori izango dela gure jarrera.